Eskerrak emondo zuen lehen jenta askori, eta neupen nahi dut eskerrak emon, ba, bueno, nire ustez azken urtietan bai leharti bain, eta bai Gernikaldian be euskera normalkuntzan eta lanpilu eginda benari, eta da han eskinan dagoena, nerea jaio. Ez, nerea jaio, isilik, baina lanpilu egiten da benari, ez? Gero Josiri ohartxu bat, txo, ondo ataran. Ona gora ez gara igone, amene olako egela handi baten gero Photoshop eta olako gauzak egiteko, Así que, ondo ataran. Ondarrutarrak esan dau, berak ondarrutarrez berbegin da bela, lekitxarrak ez gari izango gitxia, orduan gupe lekitxar berbeingo dugu, ez? Lekitxar, ondarrutar, bueno, nik pentsatzen dut gure eskualdian eta nahiko ondo ulertzen gariela, eta ondarrutarra ulertzen badugu, beste guztiak ja ulertzen dugu, ez? Hori argi dago, ez? Zuek gogoratuko zarie dino, ze aurpegira begiratu eta, ba, bueno, batzuk gaztetxua, baina beste batzuk ja jubilateko ebasa hoze. Gogoratuko zari, sasoi batetan Euskal Rock Radikala eta sortu zala, eta Euskal Rock Radikala ez batera, edo antzeko urtietan, bebai, aziziriala untziolak eta desmontatzen, aziziriala bebai labamundizak edo alto zornoz eta izan zana desmontatzen, dana batera etorri zan, eta egiz esan horrek ikusten gendu zan batera, gu igual ez ginean kargutzen, baina horrekin batera gizarte aldaketa bat martxan eguan. Ez? Eta gaur egun askoz beharrezago ikusten dugu, zeia distantzi bat hartu dugu, eta orduan badakigu industria gizartetik, ez? Arek industria erraldoiak, informazio gizartera pasatzen gengo zala, ez da? Oine Fagorreaz bikusi dugu, eta ziurazki, industriak ezagoaz behikusiko dugu, ez da? Eta esaten dabe industriak gizarte honetan, informazioa eta ezagutza dira zela oinarrizak. Aurrerokuan industria bera bazan, oinarriza gaur egungo gizarte honetan ja ez da industria oinarriza, baizik eta informazioa eta ezagutza kudeatzia. Egiza dabe bai, ez dala hori gaur egungo gizartien ezaugarri bakarra, ez? Ze danok ikusten dugu gizarteko zati handi bat gero eta pobriago dala, kutsadura gehiago dagoela ekologi mailan, baina bebai dano dakigu eta adituak behin da berriz esaten dabe, horretaz gain, gaur egungo gizartiak badaukola beste ezaugarri bat. Eta dala, zelan kudeatzen dugun ezagutza eta zelan kudeatzen dugun informazioa. Eta hori lotzen da zuzen-zuzenian gure munduagaz. Ze gure mundua da hezkuntza. Eta hezkuntza munduari tokatzen jako zati handi batetan behintzat, ba, informazio eta ezagutza gizarterako umiak prestatzia. Eta zun bat egiten badugu, hezkuntza mundu horretan, zun bat egiten badugu, eta pasadan azteko PISA hartzen badugu, PISA berak esaten dau zein garrantzitsua dan hizkuntzak eta zein garrantzitsua dan matematika eta zientziak. Ba, zun horretan sartzen bara gara hizkuntzetan, ikusiko dugu irakurketak eta bueno, irakurketan, nire kasuan irakurketan zentratzen naizelez, irakurketak zein garrantzi daukon. Gizarte barri bat, irakurketa ulertzeko beste modu bat. Bueno, orain arte, eta ja honbai ja zentratzen naiz, pizkate, sarrera hori eginda gero, ja zentratzen naiz gaurko esperientzia honetan, orain arte eta segurazki gut danok eukidogun esperientzia irakurketagaz izan da ikuspegi klasiko batetik edo, ez? Guk hartzen genduan liburuak, irakurtzen genduzan geu bakarrik, eta gero noizbeinka irakasleak esaten gaintzun egin laburpen bat, edo konta ez dakizer. Eta hori da guk eukidogun esperientzia irakurketiagaz, ez? Gaur egun, irakurketia hartzen badugu ikuspegi, beste ikuspegi batetik, edo ikuspegi komunikatibo batetik, gizarte
ezagutza eta informazio gizarte honen ikuspegi komunikatibo horretatik, hori dekretua pesaten da, ez da, hizkuntza landu behar dira zela ikuspegi komunikatibotik, ikusten dugu irakurketia ez dela norbanakuak daukon bakarrak egiten daben jarduera bat. Baizik eta irakurketia erabili aldugula geure artean gauza komentatzeko. Etorduan irakurketiak lortzen dabena da komunidade bat, irakurketien inguruan komunidade bat sortzia, ez? Nik bi pertsona ekarri dotona, bata da Miguel Loza, igual ezagutuko duzue batzuk, batez bikaz komunidadietan eta zagozenok, eta bestia da Ramon Fletxa. Miguel Lozak esaten dabena da, ez, irakurketan, aprendizaiak sortziaz gain, hau da, aprendizaiak garrantzitsuak dira, baina horretaz gain, irakurketa dialogiku egiten dugunean, edo tertulia modura antolatzen dugu zenean irakurketak, hitzak, sentimentuak eta esperientziak trukatzeko balizotzen dabela. Hau da, ohiko aprendizaiak gain, irakurketa erabiltzen dugu barruan sentitzen duguna adierazteko. Eta Ramon Fletxak esaten dau, ez, ba, tertulietan, alkarregaz berba egitiaz gain, bizitza eta literaturaz ikasten dugula. Eta nik uste dut hori zedala, ikuspegi honek aportatzen daben ezaugarririk eta garrantzitsuena. Ez dela bakarrik, norbanakuak egiten dabele irakurketa bat, eta legintzen dela autoriak zer esan daben dezifratzen, baizik eta irakurketa erabiltzen dugula geure bizitzataz berba egiteko. Gu zelan antolatzen duguz irakurketa mota honek, ez? Bueno, guk modu asko dagoz, baina guk ja geure esperientzian zentratuta, gure eskolan zelan egiten dugun, guk egiten duguna da etxian edo eskolan irakurri. Eskolan esaten dugunean, batez bezaten dugu lehenengo eta bigarren mailetan, ze bestela numiari astu egiten jak irakurri da bena, orduan momentuko irakurketak izaten dira, baina hirugarren mailatik aurrera ja umiak etxian irakurtzen dabe, eta irakurtzen dabe gelan danon artean adostu ditugun horriak. Hau da, esaten badugu, bueno, datorren asterako irakurriko dugu kapitulo bat. Bueno, ba, bakotxak irakurtzen dugu kapitulo hori. Gehiago nahi dabele irakurri? Fenomeno, baina tertulian ez dugu gehiagotaz berbarik egingo. Egingo dugu kapitulo horretaz, ez? Irakurketa konpromiso bat eskatzen dugu. Eskatzen dabeen konpromisoa da irakurriak parraforen bat, idearen bat, edo zehozer aukeratu behar dabela. Irakurketa horretan, bakarraka egiten dabeen irakurketa horretan, berak aukeratzen dugu parrafo bat, ideia bat, ez dabelako ulertu. Ulertu dabelako, gustatu egin jakolako, gogoratu dalako berari txikitan gertatutako zehozereaz. Bardin da, baina aukeratu behar dugu parrafo bat, edo bi, edo iru. Beraz jakingo dugu zergatik aukeratzen dabeen. Parrafo horrek guk liburuak erosten dugu zenez, ume guztizentzat bezin ditu bertan liburutxuan apuntatu. Horretarako dauke, ba, kuadernotxu bat eta kuaderno horretan egiten da, ba, amairugarren horri aldia, irugarren parrafua eta apunta zelan azten dan. Bakar-bakarri da gogorapen bat egiteko. Liburua beraren haumiena izango balitz, begingo eban olako marratxu bat edo asteriskotxu bat eta listo. Gero egiten duguna da, danok batera ipini, gela osua, eta parrafo bakotxak aukeratu daben parrafo hori komentatu. Guk txandak egiten dugu, bi modalidade dagoz. Egin aldugu txandak emon, banan-banan, etolan aukere moten dugu ume guztizari berbe egiteko. Danak berbe egiten dabe. Zetanak aukeratu dabe parraforen bat. Ez gara astuten inogaz. Zekela guztietan egoten dira batzuk, piloa berbe egiten dabenak eta frenatu egin behar dozu zenak. Eta beste batzuk isilik egoten dira zenak, eta egun osoan esaten dozu zenak. Etorri da gelara? Ba bai, etorri da. Horre ikusezinak dira zenak. Bueno, ba, modu honetan, txandak emonda, danak dauka aukeria berbe egiteko. Batzutan txandak izaten dira libre. Hau da, kapitulo bat irakurri badugu, batek igual esaten da, nik amairugarren horri aldean, urrenguak igual, nik amaseigarrenian, nik amabosgarrenian, edo egiten dugu aldrebez. Ezan, bueno, a ber, nortzuk dauke, horri alde honetan zehozer apuntatuta. Fun, bale, irakurtzen dabe. Eta txandak emondagero, ez da bai da sortzen da.
Kasu honetan, helburua ez da autoriak esan dabena interpretatzia. Demagun irakurtzen gauzela Don Quixote. Inork ez daki Cervantesek zer nahi eban esan esaldi horreaz. Inork ez daki. Orain dela bosteun urte, ze Kristo nahi eban esan. Baina esaldi bat irakurtzen dugunean, nik badakit niri esaldi horrek zer esan naben. Hori bai dakitela. Irakurri dotenean Don Quixotek Sanchori esaten dotzola ez daki zer da bai daki zer, ni gogoratzen naiz gure jola sorduan be hori gertatzen dala. Eta niri be burla egiten abela. Hori badakit, hori dakit fenomeno, eta hori inork ezin da uste eztabaidatu. Autoriak zer esan da ben, ba, ez da horren beste ardurarik, baina niri zer esan da ben bai, eta horretaz berbe egingo dugu, tertulian. Gu zelan egiten dugu, bueno, guk egiten dugu astero saio bat, saio hori alda izan hiru ordu laurdenekua edo ordu terdikua. Irakasle batzuk esaten dabe, hiru ordu laurden gutxi dela. Ba, gela pizka eta hundiz jabada edo, ba, gutxi dela. Eta orduan nahiago dabela, ordu terdiko saio bat egitia. Ba, batzuk egiten dabe, ordu terdiko saio bat. Baina danok egiten dugu gutxien ezaztian saio bat. Tertulien saio bat. Danok, hasi aurrezkuntza eta lehen hezkuntza osuan. Moderatzaile bat egoten da, normalian irakaslea izaten da, eta moderatzaileen lana da, batez be, ba, umien arteko elkarrekintzak bultzatzia. Euren arteko eztabaidak bultzatzia. Bere lana ez da, bere iritsi ja inposatzia. Berak zer pentsatzen daben inposatzia. Komentatu aldau, berak be zer pentsatzen daben, edo berak be irakurri dabenean zer sentidu daben. Baina hori ez da bere lana. Berena inposatu edo berak eztabaidan errezoi euki, ez? Irakasleok hori askotan, olako trampak askotan egiten dugu, ez? Eta bai bere lana da, ez? Ba, sarritan hor irten dira zen eztabaidak, ze bizitzako eztabaidak urtetzen dira, hau da, nire isekua, nire ama, irtetzen da langabez izan gauzela, irtetzen dira etxe bizitzen desauzizuak, irtetzen dira hil egin jate amuma, irtetzen dira bizitzako gai danak. Ez dago zertan irakurri biharrik, Pepito eta Juanito jolastok izan alkarregaz burrukan egon dira. Batzutan guk irakasleok olako segauzak egiten dugu. Nahi dugu elkar bizitza lan du, eta orduan topatzen dugu lako gaur ataradan liburu bat, eta erabiltzen dugu hori. Normalian kalidade oso baxuko liburua. Urte bete edo bi ez daben aguantatzen merkatuan. Baina pentsatzen dugu, eskidetzagari buruz berbegiteko hartu behar dugula, ies atarazan liburu bat eskidetza lan dutzen dabena. Eta hori ez da holan. Inundik inora bez. Oso kalidade baxuko liburu asko irakurtzen dugu eskolan. Oso asko, pilo bat, gehienak. Orduan guk ja, honako tertulietan ja apustu argiz egin dugu klasikuak aitzik. Informazio gizartean, esaten dabe bai gizarte likidua dela, ez da? Bauman eta soziologuak esaten dabe, finantzak eta fluxuak eta, bueno, bauk hartu dugu soliduak. Eta klasikuak dira soliduak. 500 urte, 1000 urte, 700 urte, 300 urte, pilo bat denbora aguantatu dabenak. Eta informazio gizartea gainditu egingo dabenak. Beste 100, 200, 300 urte barru behi irakurri egingo dira zenak. Shakespeare irakurri egingo da. Eta Shakespeare irakurtzen dabe 3. maila, 4. maila, 5. maila, perfectamente. 6. mailako bestsellerra da Romeo eta Julieta. 6. mailan bestsellerra bada, zelan ez da izango DBH-en. Hori DBH-ek irakasleok badakizu, ez da. Eta bueno, horrek ez da nahi esan gure umiak ez da benik irakurtzen, klasikuak ez diran beste libururik. Ez, gure umiak irakurtzen dabe liburu pilo bat, baina pasadia irakurtzen dabe, guk baino askoz begezago irakurtzen dabe. Pantailak bebai, baina irakurri bebai. Askoz begezea okupaino irakurtzen dabe. Eta klasikuak, no te quiero ni kontar, ez que gu klasikuakin torturatu egin gaitxuen. La Celestina, norgezea el libro del buen amor, ez dakizer, eta dana zan, komentario de texto, Lázaro Carreter, ez dakizer, bai dakizer, ostia, hori da tortura bat. Horan inopez da irakurtzen. Hori ez da irakurtzaletasuna bultzatzia.
Irakurzaletasuna bultzatzeko gustora irakurri behar duzu. Eta umia klasikoak irakurtzen dabe gustora. Eta klasikoak ez dira modati pasatzen. Eta eskidetzari buruz berbegiteko klasikoakin berbegin aldozu. Basarritan igual emakumia ez dago lako hain ondo tratatuta, eta orduan aukere moten dutzu emakumetaz ondo berbegiteko. Bos minutu mandu, bale. Eta edozein gai tratatu aldozu klasikuakin. Edozein gai. Nik Romeo eta Julieta ipatu dut, Romeo eta Julietaz landu aldozu eskidetza, landu aldozu neskamutilen tratua, WhatsAppak, hau, bestia, dana landu aldozu. Dana. Neskamutilen arteko harremanetan. Ez daukazu zertan junbiarrik, ies edo aurten udabarrizan ataradan liburu batetara que hable delako edukazio. Ez. Liburu horrek ez dago aguantaten, zebez, ez da. Bueno, hor daukazu ez batzu, Julio Verne, Shakespeare, eta bueno, gero lehenengo eta bigarren mailakua betikuak, ez da, ipuin klasikuak, eta bar. Ikaslien iritziak. Tertuli ja, pilo bat gustatzen jakuz, gertatzen jakun gauzetaz berbegin da egiten dugu. Geuri gertatzen jakun gauzetaz. Horre ze haitzin nahi dut eskolara joan liburua irakurrita. Ze kontatuko dut neure bizitza. Ez Tom Sayerren bizitza. Baizik eta Tom Sayerreri amak bronka botaten dotzonian, ni identifikatuta sentitzen nahi zelako. Desato, jode, neuri be amak zelako bronka botaten hau. Horregaiti nahi dabe irakurri eta gero eskolara joan eta gauza kontatu, ez da? Ondori joak, ja amaitzeko eta esateko minutu bat aurretik amaitu dutela. Irakurketarekiko zaletasuna bultzatzen da, pilo bat, baina pasadia, umiak irakurtzen dabe topera, ze gero euren bizitzataz berbegingo dabe. Kalidadezko literaturiagaz gozatu, hau, garrantzitsua da eskoletan. Ezin dugu miari emon geuri gustatzen jakuzen liburuak. Ondo egongo da, las 50 sombras de Grey, edo no seke, entre costuras, edo hau, edo bestia. Baina horre dira geure gustuak. Geuriak. Eta ez daba aguantako bost urteripez. Orduan, hori ezin dugu miari emon. Batzuk, igual esatuzu, ostia, este tío, que dice? Baina ezke hori holan da, guk ezin dugu irakaz, guk emon behar dugu kalidaderik eta undizena, daukagunik eta undizena. Sentipenak eta pentsaerak elkartrukatzeko modurik etonena da, irakazle batzuk esaten dabe, joe, irurtego naiz ikasle hauekin eta sekura bezdu naiz enteratu auta hau gertatzen jakonik. Hemen bizitza urtetzen da, bakotxaren barruko gauzak. Eta irakazlea flipe egiten dabe, batzutan bilurtu eta dana. Zenidiak inedo beste ekide batzukin birakurketa partekatu aldugu, batzutan egin dugu tertulia gurasuak ikasliak eta dano batera, liburu bardine irakurri eta dano batera, gurasua pizka flipateko, euren seme alabak zelako iritsia dauken. Dimentzio instrumentala lantzen da, ez bilurtu, landu egiten da, iztegiz alandu aldugu, hauskotasuna, ideiak espresatzeko modua, eta bar, hau da, kurrikulunaz be kumplitzen dugu, eta balizoten dugu geure bizitza bideratzeko. Ze alkarregaz berbe egiten dugunean, eta elkarrekintza daukagu zenean, azken finean, geure bizitza gagoz pizkatxu bat rekulaten. Bigoski eta Piaget, eta horretanak esan da bena, lehenengo ezagutza soziala dela, eta gero pertsonal edo individuala, tertulietan gertatzen da, ez da? Eztabaida soziala da, eta eztabaida horretatik gero bakotxat juaten da bere run horretara. Onarte aila gara, eskerrik asko, eta gero arte.